Ni Amaia Arbina naiz eta rugbia da nire bizitza. Praktikatu ditut bai futbola, saskibaloia, eskubaloia, baina betidanik argi eduki dut rugbia dela nei betetzen diten kirola. Bost urtekin ere aitak eraman dindun Trebi Jaron zelaira, Ordiziko zelaira. Eta bueno, horra sinintzen ja mutiekin, nera naia, ni baino bi urte zarragoa da nera naiaren talen. No, inoiz ez da Ordizin neskaik egon, orduan beti izan naiz neska bakarra. Eta bueno, ba, behaiekin hasi nintzen bost urtekin. Eta ba, masi urte arte egonez behaiekin Ordizin jolasten. Eta gero ja masi urtekin, ja legek ez ziten uzten mutiekin jolasten jarraitzen, eta Hernaniko neskekin hasi nintzen, senior taldekin. Ba, aurreko denboraldin egon nintzen behaiekin jolasten. Urte honetan, hasi naiz denboraldi honetan Baionako neskekin jolasten, Frantzin, eta bueno, 18 urte azpiko liga jokatzen dugu Frantzi mailan eta oso gustora oraingoz. Et les filles, on joue hein, comme s'il n'y avait rien autour. Allez, allez, allez. Jouez, hein. Niretzat rugbia dena da bizitzan, ze egunero entrenatzen dut, niretzat sakrifizioa izan arren, ba, nahi betetzen diten gauza da. Ni gustora nago nire kirolakin, eta gaina oain geroz eta gehiago ba, errugbia zabaltzen ari da emakume arten. Eta oso pozik nago, zen ikustet etorkizunen ba, geroz eta emakume gehiago praktikatuko dutela kirol hau. Eta bueno, nik ustet lan egiten ari gehala emakumeek ba, errugbia zabaltzeko nesken artean. Agera, hostia. Vale. Hoy vamos a repasar lo que ya llevamos haciendo. La propina ya la explica. Euskal Federazioak egiten duen esfortzua bere teknifikazio jardunaldin bidez, niretzat oso aberasgarri izaten nahi da, bai Euskadiko eta bai Espainiako selekzioekin jokatzeko orduan. Ba, bueno, lana gogorri tema dut, iritsiko naizela nire egiten lekura, errugbi mundun, orduan ikuste dut eguneroko lan gogorra, ba, azkenen gero bere fruitu ekarriko ditula eta bere tekine aterako diotela ba, kirol honi. Eta nik uste dut bizitzan gehien betetzen diten gauza dela. Eta bueno, nik uste dut lortuko detela nina edetena ba, lana gogorri tema dut. Merezi du, pena, guztiz. Now a lovely run by Amaia Urbina Arana. Oh, she's elusive. She's got real speed. She's got to go all the way. Amaia Urbina Arana. Hemendik bi urte dator Rio de Janeiroko olimpiadak. Hoi pixka zaile daukez, ni hemendik oso gaztetxoa naiz, baina bueno, urrengok 2020en die Tokion eta ba, zorte pixkatekin eta lan asko egiten badet, ba, igual iritsiko naiz horrea.